gizarte progresista askoren hitzetan librea morala eta perfektua bizitza osoa lanean nire ama goraino jabete amaiera egia esan bidea ez da erraza izan emakume migrante eta razializatua non dago aukera berrien estatua esplotatu zaintza lana aitortzen ez duena. Azaroaren 30ean badagoelako greba orokor feminista bat zaintza sistema publiko eta komunitario baten alde. Gartu gara Iruña herriko hiru auzo eta egingo dugu ibilbide bat Sanduzelaitik Errotxapeatik pasata Txantrearaino eta gehien bat da ja deia egiteko guztiei greban parte hartzeko bi astetara gaude eta esan bezala greba orokorra da guztion ardura da zaintzen aldarrikapena. Orain aldatzeko sistema ustel heteropatriarkala. Greba orokor bati buruz ari gara, zaintza lanek denoi zeharkatzen gaituztelako, denok behar dugu gure bizitzaren momentu batean edo askotan zainduak izatea eta hori duintasunez bermatu behar digute eta zaintza ere bada ardura kolektibo bat. Horregatik denok atera bar gara kalera eta sistema arrazista, heteropatriarkala, kolonialista salatu behar delako. Zuen zalantza zutaran duka jolatzen saiatu direna. Hilabeteak daramatzagu auzoetan greba komiteetan antolatzen eta falta diren 10-12 egun eskasa hauetan, pues deia luzatzen dugu mundu guztiari batzera, badagolako asko egiteko, greba hau ondo atera dadin eta mezua zabaltzeko. Kaleak hartzeko unea iritsi da, emakumeak dantzan perreo feminista, bidean daudenen lekukoa gara, neska gazteok atoz eztanda egitera. Perras hermanas, nos vamos a juntar, ona hemen, piquete, combativoa.